cualquier vulneración de los derechos humanos. Creer en esas buenas palabras también contra la precariedad. Lehenengo agian esango dut aupa labez, irabazten hasi gara eta, eta irabazten hasten danean, irabazi egiten da. Eskerrik asko guztiei, eskerrik asko urte hauetan guztietan nirekin hain eskuzabal izan zareten herritar guztioi, gizon emakume guztioi. Badakizuen bezala ni donostiarra naiz, baino hemen hazi eta hezi ditut nire semeak, mutilak direlako, nire semeak, eta beti eskuzabalak eta lagunak izan zaretelako benetan eskertzen dizuet. Eta eskerrak eman nahi dizkizuet, erabaki hau hartu nuenean, inguratu zaretenean, musu ematera eta besarkadak ematera. Gogoan daukat emakume bat inguratu zitzaidanekoa, goizeko bostetan entzun omen zuen albistea. Eta frigorifikora joan eta ez omen zuen txampainik, baldakizu eze hartu zuen. Kolakau galletakin, ba biba bera eta biba zuek. Lo estoy repitiendo en todos los mítines, que también voy a hablar en castellano para que me entendáis los que todavía estáis aprendiendo. Sabemos que estáis haciendo un gran esfuerzo, pero os digo de verdad, va a merecer la pena. Cuando lleguéis a la meta, os sorprenderéis con todo lo que os vais a encontrar. Por ejemplo, podréis entender este poema. Inork agintzen ez didalako, dut maite, maite dudana. Inork agintzen ez didalako, ditut basamortua eta izarlokak maite. Itxasontzi noragabeak, gauerdiko biolinak, ilunabarren margoa, xorino ezurtioen igidura, sagarrondoetan eskegiriko bihotzoriak, tristura handiegia zaien neskatxak. Eta zure irria ere inork agintzen ez dudalako dut maite. Joseba Sarrionandia, Iurreta, 1948. Egin irri, inork agintzen ez digulako, eta egin herri, inork agintzen ez digulako. Gaur gure begiak eta bihotza Katalunian ditugu, baina burua hemen Euskal Herrian. Euskal Herrian ere posible delako akordio politiko zabalak martxan jartzea gehiengo sozial baten bultzadaz. Hemen eta orain posible da gure bidea egitea. Horretarako borondatea badago, posible da. Sinetsi egin behar dugu gure bide propioa egitea posible dela. Euskal Herria Bildutik hori horrela izango dela konpromisoa berresten dugu. Herri honen aurrean, zuen aurrean, argi eta garbi, tarteko itzik gabe, hemen eta orain bide hori hasiko dugu. Gurea ez da eternitatea. Lau urtetarako aukeratuko gaituzte, aukeratzen balin bagaituzte. Gurea ez da eternitatea, gurea askatasuna da. Hoy nuestra mirada y nuestro corazón están en Cataluña, pero nosotros y nosotras estamos aquí, nuestra mente está aquí en Euskal Herria, porque también aquí y ahora es posible poner en marcha un proceso impulsado por la mayoría social y apoyado por los acuerdos de una mayoría política. Un acuerdo democrático, un proceso que respetará las características propias de esta sociedad y sabrá superar todas las dificultades que encontremos en el camino. Este es el compromiso que adquirimos ante este pueblo, ante vosotros, sin ambigüedades. Nos eligen para 4 años, para 4. Ese es nuestro tiempo, aquí y ahora ese es nuestro tiempo. Lo nuestro no es la eternidad, lo nuestro es la libertad. Aurrera pausoa eman dugu, bai Jasonek, bai nik, bai Mirenek bestera batera, bai zerrenda honetan dauden hainbat emakumeek, aurrera pausoa eman zuten Laura Mintegik, Ausart, gure eredua dira, eta zuek aurrera pausoa eman duzue, sarri.
aurrera pausua eman dezu esarri zure aizialdia aldi batera utzi eta konpromiso politikoan lan egiteko. Zuek, bene benetan zuek, zarete gure eredua. Eta aurrera pausua eman dugu, gogoratuko duzue orain dala hogei urteela eta Labek esan zutenean Gernikako estatutua agortuta zegoela, herri honen gehiengoak nola bat egin zuen ideia horrekin, eta guztiok nola esan genuen Gernikako estatutua agortua zegoela. Ba, hogei urte pasa dira, eta horretan gaude. Eta horretarako eman dugu aurrera pausua, ezin dugulako horretan gelditu. Aurrera egin nahi badugu, Berri Txarrak taldeak abesten duen bezala, aurrera ez bagoaz, atzera goazelako, eta guk aurrera egin behar dugulako. Hezkuntzan ikusten ari garen bezala, Osakidetzan ikusten ari garen bezala, beraz, ongizatearen, ingurugiroaren, zaintzan, euskararen garapenean ikusten ari garen bezala, atzera goazelako. Nos dicen que solo nos interesa nos dicen que a la gente solo le interesa que hablemos de empleo, de pensiones, de desahucios. Se han debido de creer que somos idiotas. Claro que a nosotros nos interesa el empleo, las pensiones, la miseria a la que se ve condenada la gente, tanta gente, nuestra gente. Pero además nosotros nos hacemos la pregunta, ¿por qué? ¿Por qué nos pasa todo esto? Para que quede muy claro, nuestra prioridad, la prioridad absoluta de Euskal Herria Bildu es el bienestar de las personas. Que la gente viva bien, que sea feliz, esa es la prioridad de Euskal Herria Bildu, que nadie se equivoque. O sea, es el empleo de calidad, son los sueldos dignos para poder vivir con dignidad, pensiones dignas, claro, claro que esa es nuestra prioridad. Pero como sabemos razonar, nos damos cuenta de que para vivir bien hace falta ser dueño del destino propio, hace falta tener todas las herramientas posibles en nuestras manos. Y hoy por hoy eso pasa por tener un Estado soberano propio, un Estado decente, un Estado digno, que no vaya regalando dinero a la banca privada. Un Estado para poder decidir lo que queremos hacer como pueblo aquí y ahora. ¿Acaso conocéis vosotros algún Estado que haya renunciado a serlo? Yo no. Por algo será. Hori da erabakitzeko eskubidea. Hobeto bizitzeko, ezberdintasunak gainditzeko, politika feminista gure politikaren erdi gunean jartzeko. Ez du balio muturreko biolentzia matxistaren aurrean kalera ateratzera bakarrik. Alardera joan behar da, antzer gertatzen den ikustera. Alardera joan behar da. Eta neurriak hartu behar dira. Eta egunero, arlo guztietan desberdintasuna sufritzen dugun eta jasetzen dugun emakumeontzat egoera hori aldatu egin behar dugu. Eta badakit nik hemen zaudeten gizon eta emakume guztiak prest zaudetela hori egiteko. Eta gu aitzindariak izango gera urrats horiek era ausartean emateko. Eta politikaren beste edozein arlotan ere bai, desberdintasunak gainditzeko prest gaude, gizarte batek zatiketa, bazterkeria eta limosnan oinarritutako eredua sustengatzen baldin badu, gizarte horrek ezin du aurrera egin, ezin dugu onartu. Herri honetan batzuk 500 kilometrotarako politika proposatzen dute, hau da, 500 kilometrora dauden erakundeekin egin nahi duten politika. Guk hemen Euskal Herrian zuekin, metro batera, bi metrotara, zentimetro batera zaudetenekin, ikutzen gaituztuenekin egin nahi dugu politika. Batzuk, 500 kilometrora dauden erakundei begiratzen die, ba begira guk, 500, 600, 700, 1000 kilometrora dauden eta urrunduta dauden presoei begiratzen diegu. 500, 600, 700, 1000 kilometrora daudenen. Zenbat aldiz joan gera Kadizera, eta ikusi dugu Puerto de Santa Maria, eta gu oporretara gindoa zen. Ba guk hoiei begiratzen diegu. Zenbat senitarteko ez da gaur egongo petateakin batera eta bestera bueltaka dabiltzalako, ume txikiekin bueltaka dabiltzalako, adineko pertsonekin bueltaka dabiltzalako. Zenbat preso daude gaixorik, beraien giza eskubideak urratuz. Ekarri egin behar ditugu, Euskal Herrira ekarri behar ditugu, orain eta hemen. Baina herri honek bizi izan dituen zauri mingarriak
betiko itxi behar ditugu, memoria gorde, biktima guztiei zor zaien errekonozimendua eskaini, eta zauria itxi behar dugu, zauria sendatu behar dugu. Biktima guztiena, zauriak itxi berriro ez gertatzeko, ze duela 80 urte, beraien senitartekoak galdu eta oraindik ere karretera bazterretan dauden senitarteko hoiek aurkitzen ari diren zauria ez da itxi eta historiak egoskor erakusten digu zauriak izten ez palin baditugu zornea kanporatuko dela. Edo martxoaren 3an Gasteizen hil zituztenen oinordekoak edo ondorengoak duten mina eta egia justizia eta reparazioko nahia ez da itxi. Ez dietelako izten utzi, are gehiago Maroto jaunak, Larrion Andrea gogoratuko duzu, ahazteko esan zien, guk ez dugu ahaztuko. Ez dugun ahaztuko bezala, herri honetan milaka eta milaka gizon emakume zuzenbide estatuaren babesean torturatuak izan direla, eta inork ez duela ahotsik altxa. Milaka eta milaka gizon emakume zuzenbide estatuaren babesean torturatuak izan dira. Debemos mirar al futuro con valentía para ganarlo y es preciso, como decía, cerrar definitivamente las dolorosas heridas que está padeciendo este país y que ha padecido. Por lo menos durante el último siglo podíamos retrotraernos todavía más. Conservando la memoria de lo que ha ocurrido, reparando todo lo que sea reparable, honrando la memoria de todas las víctimas, empatizando con quienes sufren y denunciando de forma incansable cualquier vulneración de los derechos humanos. Eso pasa también, como decía, por denunciar los viajes que deben de hacer muchas familias hasta África y hasta Bruselas casi, todas las semanas, con niños, con personas mayores, para ver a sus familiares, a sus hermanos, a sus padres, a sus madres, 40 minutos delante de un cristal que además está sucio. Hiru ardatz nagusi horiek, edozein emaitza izan da ere, eta Euskal Herria Bilduk irabazten badu, eta gu irabazteko atera gara, ez pentsa, euki hori buruan. Hiru ardatzoiek herri honen gehiendeko sindikalari, eragile sozialei, politikoei, Euskal Herri Jeltzaleari, Podemosi eta gurekin akordioak egin nahi dituen edozini luzatzen dizkiegu, beraien erantzunaren zai gaude. Eta bukatzera noa, ez ditugu urte errezak izan, baina ezin deu isen, ez da egixe erorite gagozanik, ez tot sinisten, altzeu aurrera jausten garen bakotxien, pentseu, geroan esperantza bizidala. Nire seme baten lagunak horrela ikuste omen du azken urteotan gertatutakoa, baina altzeu aurrera esan dit, ba altzeu. Ez etxi, gurea askatasuna.